Guretako ikastolia, ikastea torten leku bat. Ikasi, eta matematika eta euskara eta txanela. Eta gero jolastu. Erako baita gorputzezik eta inglesa, lengua castellana eta gauza askoz gehiago. Lehenengo korruan jarri, eta gero korrua bukaketan danean jolas. Baloiakin, xokiakin, gomiakin, gorde, alturitas, gauza asko. Iken du gure buratzuendako ikuskizunak preparau, ikasi iken du. Eta gero izena tope iken du azkar eta gero batzen du eta listo. Eta gero jolas iken du eta gero patixora paten gara. Ikastolan gauzarik onena guretako da, euskaraz ikasten dula eta muten dula gai gehienak, hizkuntzak kenduta. Gelako giroa eta lan giroa ona da eta lagun artean oso ondo konponketan gara. Gure klasean behintzat nahiko ambiente ona egoten da eta genialian bai ikastolan, hemengo pisuan behintzat danok gehienak ezauketan gara eta konfiantza eta danok launa gara.